Niri energia ematen didana da parte hartzea. Neronek parte hartzea nire herriko eta herriko jendeak dituen dinamiketan. Ez dugu ahaztu behar Gipuzkoa, Euskal Herri osoa, baina Gipuzkoa bereziki dala oso lurralde dinamikoa, sare oso zabala dago, elkarteak, kultur ikuspegitik, kirol ikuspegitik, oso gizarte eta jende dinamikoa gara, eta niri benetan bizipoza eta bizitzan impulso ematen didana da parte hartzea pertsonalki, iniziatiba guztietan, eta hori da niretzako guztiontzako ere importantea dena. Hain zuzen ere, bakarrik egotea, bakarrik bizitzea, bizitza honetan ez dauka inongo zentzurik, eta benetan indarra ematen diguna da konpromiso eta aktibitate kolektiboak. Ipiniko dut, justu pasadan igandean gertatu zitzaidana. Hain zuzen ere, aktibitatea zegoen niri Aralar mankomunitatearen 600. urte betetzean, eta aktibitatea oso poliki izan zen, mendi buelta handi bat ematea, eta 200 pertsona ibili ginen mendi buelta hori egiten. Hasi ginen Lizarrustitik, autobusak eraman gintuen Lizarrustiraino, handi joan ginen Igaratzara, Igaratzan hamaiketako hartu, eta gero denak joan ginen bazkaltzera Amezketara. Eta esaten dudan bezala, denak elkarrekin giro oso honean, eta nik personalki kultur ekarpen bat eginez baita ere, nire kamararekin joan nintzen, eta atera nituen argazkiak ibilbide guztian zehar. Eta ondoren egin dudana da hori interneten sartu, web horri badaukagu Gipuzkoan izena duena guregipuzko.net, eta hor sartu ditut nik argazki guzti horiek, 25-26 bat argazki, eta hori izan da nire ekarpena, eta horrek egia esan estimula handi ematen dit, ez da bakarrik parte hartzea ekimenean, baizik horren inguruan kultur baita ere kontenidu batzuk, kasu honetan argazki batzuk sarean ipintzea. Hori izan da nire ekarpentsoa, ez naiz oso argazkilari ona, baina ahalegina egiten dut, eta hoize da emaitza.